neskak. Hemen, Eli, hori zer da, zure pule arraroietako bat. Joan den adiskide baten errautsak dira. Barkatu, Eli. Enekien, brometan nahi nintzen. Barkatu, enekien, zerbait behar baduzu, hemen gaude, Mila esker, mila esker. Ondo nago. Ta, oso zarra zen zure lagun hori? Bueno, 17 urte. 17 urte eta zarra? Bueno, zein hilda? Nire katua bigotez. Ara, ea mazazu potez egin hori mendek. Bueno, ea mazazu, Bai, hausia da potia? Nire katuaren errautsak dira? Ala ba, lasaitu zaigu gure neska, ze hoi da matraka eman dezuna. Nik aurkituet, hortzen? Nesken, komunian, zuk astuta utziko zen duen. Ezkerrik asko, Juan Mari. Katuaren agurraren zeremoniarako berreskuratu dituzu errautsak. Bueno, Xabierka asko lagun dit, Ba bai, katuen errautsak bilatzen. Ba, mila esker mutilak, Arro nago, katuekiko erakutsi duzuen sentiberatasunagatik. Gu beti, animalien alde, hombre. Ba bai, haizuta, arratsaldeko zeremoni hori garrantzitsua izango da, ezta? Itegin dut, katuen adizkien elkartekoekin eta zeremoni intimo batek balio omen du katua urtzeko. Katuaren errautsak hartu behar dira eta uretara bota behar dira. Ze kristoi da? Komunera botatxo? Urak, elementu bezala katuaren errautsak berriro itsasora bueltatuko ditu. Eta uretan, errautsoietatik bizitza sortuko da. Politxa ez da? Oso.